Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri denoi gaurkoan. Bueno, gaurkoan telefono aplikazioak, datuak eta nola klonatu daitezken horren inguruan hitz egingo dugu, bale? Beti bezala, zalantzaren bat edo izan ezkero, komentarioan atalean idatzi eta noizan ben begiratzen jango naiz, eta zuen zalantzak argitzen saiatuko naiz. Beno, gaur egun daukagun arazoetako bat da telefonoa maiz aldatzen dugula, bale? Hau da, 2 urtez behin, 3 urtez behin, nahiko maiz da, bale? Eta hori telefono aldatzen dugunean, gertatzen dena da, aurreko edo telefono zaharrean informazio asko daukagula eta telefono berrian ordea ez daukagu ezer. Eta telefono zaharretik telefono berrira informazio hori pasatzeko nahiko ez da lan eroso bat, bale? Eta gaurkoan lan horiek egiteko dauzkagun aukerak batzuk aipatuko ditugu, bale? Baina, lehenik eta behin gauza batzuk komentatuko ditut, bale? Hasteko, Androiden inguruan hitz egingo dut, Apple bere ekosistema propio dauka eta normalan bakoitza bakarrik bere gauzekin funtzionatzen du eta normalan beti arazoak daude. Vale? Hala ere, ikusiko ditugun aplikazio batzuk, Appleetik Androidera ere datuak pasatzeko ere balio dute. Vale? Baina, kasu horiek ez ditut aipatuko. Hauek egiteko, datuak telefono zahar batetik telefono berrira pasatzeko, alde batetik Android edo Googleek eskaintzen duen aplikazio bat komentatuko dugu, eta gero ere aplikazio espezifikoak. Segun eta ze telefono daukagun, normalean fabrikatzaile bakoitzak bere aplikazioa dauka, Samsung, LG, Sony, Xiaomi, Oppo, hau da, Huawei, bakoitzak bere aplikazio dauka datuak telefono batetik bestera pasatzeko. Kasu batzuetan, bakarrik bere markaren arteko dispositiboekin funtzionatuko du, beste kasu batzuetan, marka batetik beste batera pasatzeko ere funtzionatzen du. Baina, aplikazioaren arabera izango da hori. Hasteko, Android, badakizue, Google enpresak sortutako sistema eragile bat dela, telefonoetarako sistema eragile bat. Sistema eragile hori, fabrikatzaile bakoitzak hartu egiten du eta bere telefonoan instalatzen du, aldaketak eginda edo egin gabe. Baina beti sistema horren baitan dena. Eta, Android bezala, honekin instalatzen diren aplikazio batzuk ere Googleenak dira. Adibidez, Google Drive, Google Calendar, Google Photos, kontaktuak, Google Keeps, YouTube, aplikazio asko. Danak Googleek garatutako aplikazioak dira, eta Android sistema instalatzerakoan, honekin batera aplikazio asko instalatzen dizkigute, eta horietako batzuk Googleeko aplikazioak izaten dira. Beste batzuk, fabrikantearen aplikazioak izaten dira. Hau da, Samsungek bere aplikazioak, Xiaomik bere aplikazioak instalatzen ditu, eta horrela, normalean, fabrikante bakoitzak bere aplikazioak instalatzen ditu. Aplikazioek zeintzuk izan daitezke? Bere fabrikante horren zerbitzuak erabiltzeko aplikazioen bat, gero nabigatzaileak, kalendarioak, aplikazio asko izan daitezke. Gauza da, telefono berri hori erosten dugunean, eskatzen digun lehenengo gauzetako bat izaten da, Googleeko kontu bat sartzea. Zergatik, gero Play Storean aplikazioak, jokuak edo zer gauza bertatik lortu alizateko, lehenengo Googleeko kontu bat izan barra daukagu, bestela ezinezko izango da. Eta Googleeko kontu hau, Googleek esan ezagun
bi kontu mota dauzkala, doako kontuak, bale? Doako Gmaileko kontuak, eta ordaintzen diren kontuak, bale? Normalean, enpresetan edo eskolatan edo horrelako gauzetan erabiltzen direnak. Eta, edozein kasutan Googlekoak baldin badira, zentzu horretan ez dugu arazorik izango. Gauza da, doako kontuak direnean, Googleek ematen diguna da 15 giga, eta 15 giga horien banatu behar ditugu Google Drive, Google Photos eta Gmaileko gauzak gordetzeko, bale? Beraz, telefonoak segun eta nola daukagun jarrita, nahiko izango da edo ez. Vale? Zergatik esaten du, azkenean bai argazkiekin, bideoekin, kontaktuekin, telefono daukagun informazio guztiarekin, jakin beharko genuke nun gordetzen diren datu horiek. Vale? Kasu batzuetan telefonoko memorian gordetzen dira, beste kasu batzuetan online gordetzen dira, vale? Hau da interneten gordetzen dira, beste kasu batzuetan bitan, vale? Edozein kasutan, segurtasun kopiak egin beharko genuke, vale? Segurtasun kopiak egiten direnean, izan daitezke segurtasun kopiak fisikoak, hau da, ordenagailura konektatu eta guk eskuz egingo genuke datuak kopiatu eta disko batean pegatu edo horrelako zer, vale? Edo onlineko segurtasun kopiak automatikoki interneten gordetzen direnak, vale? Adibidez, Google Drive, kalendar eta bar. Orduan, hemen egin beharreko lehenengo gauza da segurtasun kopiak, vale? Honek gero lana asko erreztuko dugu bestela, azkenean eskuz egin beharko ditu gauzak ez baditugu horrelako sistemak erabiltzen. Beraz, Googleeko kasuan, kontaktuak adibidez ere, badakizue, telefonoetan kontaktuak gordetzeko toki ezberdinak dauzkagu. Hasteko, operadorearen SIM txartela, bale? Beste bat, telefonoko memoria, beste bat, korreko kontu bat. Hoi dira normalean eskaintzen dizkiguten hiru aukerak, bale? E-mail gehiago baldin bauzkagu, e-mail bakoitzagatik aukera bat gehiago, bale? Hemen arazo izaten da jakitea non gordetzen diren kontaktu hauek, bale? Zeren segurtasun kopia datuak gordetzen direnean bertan gordeko dira, bale? Beraz, hemen telefono zalatzen dugunean gomendagarriena zer da? E-mailean gordetzea, bale? Zergatik, telefono berrian e-maila e-maila eskatzen digunean, datu hori jarriko genuke, pasaitza eskatuko digu, nolabait verifikatzeko gu garela, e-mail horren erabiltzailea eta ez beste pertsona bat, bale? Eta behin hori sartuta, onlineko zerbitzu horretan, Googleeko zerbitzu horretan daukagun informazio guztia automatikoki telefono berrira pasako litzateke, bale? Hau da, internetetik deskarrutuko luke informazio hori. Erduan, kontaktuak Googleeko zerbitzuan gordezkero, automatikoki, telefono berrian kontu hori sartuta, automatikoki deskartuko luke informazio, bale? Eta gauza bera, gertatuko litzateke Googleeko beste zerbitzuekin. Beraz, argazkiekin, bideoekin, bale, kontaktuak ez dauka limiterik gordetzeko, bale? Baina bideoak eta argazkiekin, bai. Jende askok dauka jarrita segurtasun kopia automatikoki egin dezala Google Photosen, bale? Baina lehen aipatu dizuedan bezala, 15 giga daukagu Google Photos, Google Drive eta Gmailan 3 aplikazioen artean partekatzeko, bale? Beraz, argazki edo bideo asko aldi mauzkago, 15 giga ez dira nahiko izango, eta kasu horretan bakarrik aukera bat izango genuke, eta izango litzateke ordaintzeko plan batera pasatzea, bale? Hau da, espazio gehiago kontratatzea, Google One edo deitzen den sistema horretan, bale? Bestela, 15 giga horiekin ez badaukagun nahikoa, ez dago beste aukerarik online hori egiteko, bale? Beste kasu bat izango litzateke, Dropbox edo Google Drive antzeko zerbitzua da, bale? Segun eta ze aplikazio dauzkagun konfirmatu behar izango dugu aplikazioiek zer daukaten, bale? Ze espazio daukagun, bertan sartzen duguna, telefono berrian ere aplikazioek instalatu behar izango dira, eta
behin aplikazioak instalatuta, automatikoki online dagoen informazio hori ere deskargatu egingo du. Vale? WhatsAppean ere, segurtasun kopia egin daiteke, vale? Segurtasun kopia hori aktibatu egin beharra dago WhatsAppean. Behin WhatsAppean segurtasun kopia hori aktibatuta, informazio hori online gordetzen da, eta telefono berrian WhatsAppa instalatzerakoan, gure telefono zenbait eskatuko digu, eta azkenean hori dana gure kontura binkulatuta dijoan, automatikoki ere deskargatu egingo litzateke. Vale? Beraz, kontu zibili behar da, informazioarekin, bale? Non dagoen informazio hori jakin beharra dukagu. Bestela, arazo bat izango genduke, gero telefonoa, informazioa harkatu, telefono bateri bestera pasatzeko garaian. Bale? Ze informazioaz badago behar duen tokian, segurasko arazok izango ditugu. Bale? Beraz, kontaktuera nik gomendatzen izuna da hori. E-mailean gorde, beraz, telefono batetik bestera pasatzekoan, e-maila berberari telefono berrian sartu, eta kontu horrekin nolabait binkulatuta dijoan informazio guztia automatikoki deskargatu egingo nuke. Vale? Honetarako oso garrantzitsua da kontu honen pasaitza jakitea. Vale? E-mailaren kontuaren pasaitzaz baldin badaukagu, arazo badaukagu, zeren pasaitz hori gabe, kontu horretara binkulatuta daukagun informazio guzti hori, ezin izango dugu hartu, erabili edo ezer egin, bale? Hau da, telefonan daukan alde on bat, eta txarra berean da pasaitza behin eskatzen digu, telefono berria danean, kontua eskatzen digu eta bere pasaitza. Behin sartuta, berak automatikoki erabiltzen du, eta guk ez dugu inoiz ere berriro sartu behar izango. Vale? Eta horrek arrisku badoka, gero pasaitza aztu dezakegu, eta pasaitza azten baldin badugu, ordenagailuan edo telefono berri baten jarri behar dugunean, arazo bat izango dugu. Vale? Eta honekin baterare, pasaitzekin, telefonoan gaur egun jendeak telefonarekin zuzenean ordenagailoa zu erabiltzen edo oso gutxi, eta telefona erabiltzeko garaian, telefonoa ordenagailu gisa erabiltzen du, eta interneteko zerbitzuetan, webgunetan, pasaitz bat sartu behar dugunean, telefonoak galdetu egingo dugu. Pasaitz hau gorde nahi duzu, jende askok baietz esaten dio. Pasaitz horiek non gordetzen dira. Googleko kontura binkulatuta, horrela baldin bada, telefono berrira automatikoki ere pasatu egingo dira. Hori ez bada kasua, horretarako beste aplikazio bat erabiltzen baldin badugu, aplikazio hori ere konfirmatu behar izango dugu, informazio hori fisikoki telefonan gordetzen den edo online gordetzen den. Online gordetzen baldin bada, primeran telefono berrian aplikazio berdina instalatu, erabiltzailea eta pasaitza sartu behar izango dugu behar izan ezkero, eta automatikoki informazioa eskarretuko du. Fisikoki telefono baldin badago, orduan eskuz egin behar izango dugu hori. Kasu asko izan daitezke eta kasu guztiak ezin ditugu aipatu. Horregatik, gauzak pixkat orokorki komentatuko ditu zentzu horretan. Orduan, saiatuko gara edozein aplikazioetan segurtasun kopia hori egiten, odeien, interneten. Horrek asko erreztuko digu gauza. Noizean behin, alik eta maizen, segurtasun kopia hori egin, Hau da, segurtasun kopia bat azkenen da, hitzak dio bezala. Segurtasun kopia bat. Informazioaren segurtasun kopia bat. Hau da, informazio originalari zeo zerretatzeko, segurtasun kopia horrek, ematen digu aukera, aldez aurretik gordetako informazio hori, segurtasun kopia horretan dagoen informazio hori berreskuratzea. Horregatik, komeni da, segurtasun kopia hori, noizean behin egitea, eta geroz eta gehiagotan egin, hobeto, informazio gutxiago galduko duzu zentzu horretan. Edo aukera hori behintzat, handiago izango da,
aukera edo arriskua informazioak galtzeko, geroz eta epe luzeagoak izan segurtasun kopia batetik bestera, bale? Zentzuzko gauza bada. Eta hori ere, zer, bale? Berreskuratu nahiko genuke telefono batetik bestera pasatzerako garaian, hori ere garrantzitsua da. Informazio guztia, bakarrik zati batzuk, bueno, hor ondo begiratu beharra daukagu, bale? Lehen komentatu dizuet, bale, aplikazio, bueno, fabrikante bakoitzak bere aplikazio propioa daukala, normalean, telefono batetik bestera informazioa pasatzeko, bale? Danak nahiko antzekoak izaten dira, bueno, estetiko gita igual pixkat aldatzen dira, edo pausak pixkat aldatzen dira, baina orokorrean danak berdinak dira, bale? Eta gauza da, aplikazio batzuek, beste batzuk, baina gehiago, informazio gehiago pasa ezakete, bueno, kasuaren arabera, bale? Eta gero, lehen ere komentatu dizuet, aplikazio batzuk, kasu batzuetan, marka ezberdinen arteko migrazioare onartzen du, bale? Migrazioa esaten duenean, hitz hau erabiltzen da, datuak dispositibo batetik, telefono batetik, beste telefono batera pasatzeko prozesu horri migrazioa dituko diogu, bale? Eta kasu batzuetan, hauetako aplikazio batzuk, marka ezberdinen arteko migrazio hori eskaintzen du, beste kasu batzuetan ez. Marka ezberdinen arteko migrazioa denean, agian ez daukagu aukera berdinak, bale? Bi telefonoak marka berdinako badira bezala, bale? Azkenean, zentzuzko gauza da, ze, bueno, karpeta struktura pixkat aldatu daitezke, edo gauza batzuk aldatu egin daitezke, eta aukerak agian ez dira berdinak, bale? Hori alde batera utzita, normalean pasako den informazioa, eta izango litzateke aplikazioak, bale? Kontaktuak, pasaitzak, oharrak edo notas aplikazioak izaten direla, bale? Argazkiak, bideoak ere bai, bale? Bueno, pixkat aplikazioaren arabera. Edozein kasutan, gomendatzen dizuena da, marka berdineko telefonoak erabiltzea, bale? Batetik bestera pasatzeko. Bestela, hori, arazoak egon daitezke eta kasu horretan, normalean, fabrikante ezberdinak ez dira ez dute horretaz ezer jakin nahi, ze azkenean beren ekosistema erabiltzeko aplikazioa garatzen dituzte, eta ez dispositibo ezberdinak, ekosistema ezberdinekin nolai funtzionatzen duten dispositiboak erabiltzeko, bale? Orduan, migrazio hau egiteko, aplikazioa bi telefonoetan instalatu beharko dugu, bale? Bai zarran eta bai berrian, eta behin aplikazio instalatuta, bi telefonoetan baimenak eskatuko dizkigute, bale? Baimenak telefonoan dauden bideoak, argazkiak, kontaktuak, hau da, informazio ezberdina irakurri eta erabili izateko, bale? Eta bestean ere bai, bi telefonoetan baimenak eskatuko dizkigute, bale? Eta baimenak eman behar dizkiogu, ez badizkiogu baimenik ematen, hori, prozesua ezin izango da egin, bale? Hala, zuk ez badiozu baimenak ematen datuak hartzeko edo datuak berriak uzteko, hori, baimenik gabe, ez badiozu baimena ematen lan hori egiteko, ez dut lana egingo, bale? Beraz, lehenengo baimenak eman behar dizkiogu eta ondoren hau egin, bale? Edozein kasutan, aplikazioaren arabera esan dizuet, danak nahiko antzekoak dira berain artean, batzuk begiratzen ibili naiz eta danak ez ditut probatu, logikoa den moduan, ze azkenean hori probatzeko telefonoek izan behar dira eta ez daukat aukera hori, bale? Baina aplikazioak pixkat begiratzen, nola erabiltzen diren eta horrela begiratzen hori bai, eta danak nahiko antzekoak dira. Bi telefono ezkagunean, aplikazioa instalatuta daukagunean, aplikazio irekita, gauz bat galdetuko digute normalean, eta izango da, zein dan telefono igorlea eta zein dan informazioa jasotzen duena, bale? Beraz, hori, esan beharko diogu aplikazioan, zeinek bidaltzen duen informazioa eta zeinek jasotzen duen informazioa. Hori eginda, ondoren informazioa pasatzen hasiko da, bale?
baina informazioa pasatzen hasi baino lehen ere, aukeratu beharko dugu ze informazio pasa nahi dugun, bale? Hau da, berak eskainiko dizkigu 4, 5, 6 aukera, eta horietatik guk aukeratu behar dugu zeintzuk pasa nahi ditugun, bale? Aukera horiek lehen esan dizkizuet zeintzuk diren. Adibidez, kontaktuak, aplikazioak, pasaitzak, oharrak, bale? Gauza ezberdinak. Eta horietatik edo bakarrik zati batzuk edo aukera guztiak pasa daitezke, bale? Guk aukeratuko dugu horietatik ze informazio pasa nahi dugun telefono batetik bestera. Bueno, kasu honetan, aipatuko ditudan aplikazioak hauek izango dira, bale? Gehiago ere segurasko badaude, baina hauek diran pixkat, ezagunenak eta fabrikanteak berak garatzen dituzten aplikazioak, bale? Hasteko, Google Data Transfer, hau ez da telefono guztietarako pentsatuta dagoen aplikazioa, baizik eta Googleek berak garatzen dituen telefonetarako, bale? Google garatzen dituen telefono hauek, Pixel izan daukate, bale? Eta hau da, beraien telefonoek erabiltzeko. Orduan, telefonatetik bestera pasatzeko, aplikazioa gomendatzen da, bale? Eta pasatzeko garaian, hori, ematen dizkigun aukera zentzuta, aplikazioak, argazkiak, bideoak, SMS-ak, deien erregistroak, MMS-ak, bale? Gero, telefonoaren konfigurazioak, hau da, Wi-Fiak, fondo pantaiak, musik tonoak, telefonaren konfigurazioa orokorrean, bale? Eta gero Googleen odeiarekin sinkronizatuta dagoen guztia, baina hau kasu honetan Androiden erabiltzen duzten telefono guztietan izango da, bale? Behin Android daukagunen, Googleeko kontua sartuta, hori, gauzek pasatzen dira. Baina egia da, Googleen telefonoekin, Pixel telefono hauekin, Googleek odeiean, bale, aukera batzuk eskaintzen dizkigu, beste edozein Android telefonorekin ez daukagunak, bale? Zergatik Googleen telefonoa delako, eta orduan beraiek, plus bat ematen diote, Googleeko erabiltzaile izateagatik, zentzu horretan, bale? Beste bat, kasu honetan, Samsungeko telefonoentzako, Samsung Smart Switch aplikazioa daukagu, bale? Bueno, bai aplikazio hau, bai aurrekoa danak, Googleeko Play Storetik hartu itzazkegu, bale? Baina, hori suposatzen dut, badakizuela, bale? Aplikazio guztiak bertatik hartzen ditugula. Kasu honetan, hori, Samsungeko telefonak erabiltzeko garatuta dago, eta kable bidez edo wifi bidez egin daiteke, bale? Aplikazio erabiltzeko garaian galdetuko digu kable bidez edo wifi bidez. Normalean prozesu hau wifi bidez egingo dugu, bale? Baina konektatzeko aukera ere izango genuke, kable bat bi telefonoen artean eta informazio horren bitartez pasako litzateke, bale? Kasu honetan, aplikazionek pasatzeko ematen duen aukerak, izaten dira argazkiak, bideoak, musikak, SMS-ak, deien erregistroak, mugikorraren konfigurazioa, egutegia eta aplikazioak, bale? Ikusten duzu aukerak orokorrean batzuen eta beste batzuen artean danak oso antzekoak direla. Bueno, Huawei telefonoentzako, Huawei Phone Clone, bale? Kasu honetan, QR bidez ere egin daiteke, baina Wi-Fi bidez ere, okerrez banago, onartzen du. Kasu honetan, argazkiak, bideoak, musika, kontaktuak, SMS-ak, deien erregistroak, audio grabazioak, egutegiak, aplikazioak, gutxi gora bera, Samsungekin egiten duen modu berbera. Hemen agian kontu zibili behar da, segun eta ze garaieko telefonoka zuen, agian arazoren badaukazue, zeren garai batean Huawei Play Storeatak hartzen zuen, gaur egun Huawei dispositiboak edo telefonoak ez daukate baimenik Play Store hori natiboki instalatuta ekartzeko, eta, agian horrekin arazoren badaukazue, baina orokorrean Huaweiek berak eskaintzen duen dendarekin ere Googleeko aplikazioak instalatu daitezke, Gmail, Google Drive, Google Fotos, kontaktos danak, bale? Eta
zuen kontua sartuta ez legoke arazorik izan behar gero informazio hori berreskuratzeko, bale? Da, telefono berrian sartzeko. Bueno, Oppo clone phone, bale? Kasu honetan, Oppo fabrikantaren telefonean bitartean egiteko erabiltzeko aukera daukagu hau, bale? Aplikazio hau. Color OS edo QR-ko bidez egin daiteke, argazkiak, bideoak, audioak, musikak, kontaktuak, SMS-ak, deien erregistroa, MMS-ak, egutegiak, instalatutako aplikazioak eta WeChat edo chateren datuak ere pasaitzazke. Vale? Orokorrean komentatu zuen, danak oso antzekoak dira. Vale? Batetik bestera. Eta kasunetan ere, hau ere wifi bidez pasatzen du, eta kable bidez ere, okerrez banago, pasatzeko aukera ematen du, bale? Urrengoa, OnePlus, bueno, kasu honetan OnePlus eta Oppo enpresa berdin parte dira, bale? Beraz, nahiko antzekoak izan gira. Kasu honetan ere wifi bidez pasatzen du, argazkiak, bideoak, audioak, musikak, kontaktuak, SMS-ak, deien erregistroak, instalatutako aplikazioak, bale? Eta gero segurtasun kopiak ere, bale? Sortu ditzazkizu kasu honetan aplikazio honekin. Xiaomi, bueno, hemen Xiaomi ere komentatu beharra dago, Xiaomik marka ezberdina dauzka, bale? Bere Xiaomi talde horren barruan, Xiaomi, Redmi eta Poco telefonoak dauzkagu, marka ezberdinak bezala, bale, da produktu ezberdinetzako sortutako marka ezberdinak dira, baina azkenen danak Xiaomiaren taldearen barruan daude. Beraz, 3 marka hauetarako Xiaomi, Maimuer edo mudanza edo zaki nola deitzen dioten, ez gogoratzen ointxe berdan nola deitzen dan seguru. Ze azkenen kasu batzuetan gero izen aldatzen da. Hemen ere, datuak bidaltzeko eta jasotzeko, bale? Argazkiak, bideoak, audioak, musikak, kontaktuak, SMS-ak, deien erregistroak, instalatutako aplikazioak eta telefonoaren konfigurazioa edo doikuntzak. Bale? Orokorrean danak osantzekoak. Hemen ere, Xiaomik edo beste ere badauka, bere odei propia zentzagun, Applek egiten duen antzera, bale? Apple badakizue, bere iClouda dauka, eta beraien produktu bat erosten duzunean, hau da, telefono bat erosten duzunean, iClouden hor espazio daukazu, kontaktuak, Googleek egiten duen beden moduan, hor datuak gordetzeko, bale? Xiaomi gera antzeko zer badauka, baina horretarako beraien zerbitzuetan altan eman behar da. Samsungek ere bere zerbitzu propiak ere badauzka eta altan eman ezkero, hor ere informazioa ere gorde egiten da, bale? Segurtasun kopia moduan. Beraz, hemen, telefono bat erosi horretik gauzaiek ere kontuan izan behar dira. Bueno, Sony. Beste marka bat, telefonoetan ez dauka inbesteko merkatua, normalen telefono garestigo dialako, baina, kasu honetan ere, beraiek bere aplikazioa daukate, Sony Xperia Transfer, bale? Eta kasu honetan ere, wifi bidez edo kable bidez egin daiteke migrazioa, bale? Informazioaren migrazioari. Hemen, argazkiak, bideoak, dokumentuak, musika, kontaktuak, SMS-ak, deien erregistroak, bale? Eta telefonaren doikuntza ere, pasa daiteke telefono batetik bestera, bale? Beste marka bat, batez ere ordenagailutan ezaguna dena, bale? Asus, baina telefonoak ere badauzkate. Modelo asko ez badira ere, badauzkate telefonoak. Eta, hemen wifi bidez ere pasatzen da informazioa, eta argazkiak, bideoak, audioak, musika, dokumentuak, kontaktuak, SMS-ak, deien erregistroak, aplikazioak, nabagetzaileen favoritoak edo gogokoenak ere pasatzen dira, bale? Normalean, hau beste kasuetan ez du aukera emango, bale? Nabigatzaileko favorito horiek pasatzeko. Kasu honetan, honek bai. Bueno, labur bilduz, Androiden migrazio laguntzari esker, bale? Segurtasun kopiekin datuak transferi ditzazkegu, bale?
Android mugikorren fabrikatzaile bakoitzak datuen transferentziarako aplikazio espezifikoak ditu. Vale? Baina lehen ere komentatu dizue. Normalean, fabrikante bakoitzak beren telefonoak pasatzen, bere telefonen artean informazio pasatzeko garatu dituzte aplikazioek. Baina hauetako batzuk beste fabrikante baten telefono batetik informazio hartu eta bere telefonora pasatzeko aukera ematen dute. Vale? Baina denek ez dute aukera hori emango. Baina hau egin baino lehenengo informazio dago, telefono zaharren daukagun informazio horren segurtasun kopia bat egin behar dugu zerbitzu ezberdinetan, bale? WhatsAppa, segurtasun kopia aktibatu, kontaktuak eta gauza hauek ere, komeni da online jartzea, naiz eta gero aplikazio hau ikusi edo aipatu ditugun aplikazioekin ere informazio hori pasa daiteke kasu batzuetan, bale? Baina zuek aukeratu sistema, bale? Kasu batzuetan online egin daiteke, beste kasu batzuetan telefono batetik bestera zuzenean pasa daiteke informazio hori, bale? Baina hemen telefonoa segun zen modelo horien bat eta besten artean aratzoak egon daitezke eta horrekin kontu zibili barra dago, bale? Bueno, honekin gaurko hitzaldia amaitutzat eman behar dut. Ez dakit zalantzari daukazuen, zalantzaren bat baldin baukazue, idatzi zazue komentaren atalean, eta erantzuten saiatuko naiz momentu batean. Zalantzarik ez dakazuenez, hemen utziko gu. Badakizu astero hitzaldi ezberdinak edukitzen ditugula, kasu honetan lantzeko aplikazioen inguruan edo telefono batetik bestera informaziori pasatzeko horren inguruan hitz egin dugu, eta urrengo hitzaldietan gai ezberdinak landuko ditugu. Urrengo astean Google Mapsen Live View horren inguruan, gero Robinson listaren inguruan, eta bukatzeko Googleeko asistente horren erabiltzeko trukotxo batzuk aipatuko ditugu. Vale? Beraz, mila esker gaurkoan gurekin hemen egotagatik, eta urrengo hitzaldi batean ikustea espero dugu. Vale? Venga, arratsaldeon, agur.